2007 eta 2014 urtean sortutako 14 zentro komunitarioen funtzionamenduan irregulartasun administratiboak aurkitu ditu Iruñako udalak. Zuzentzen lanak bideratuko dira epe laburrean. Iruñako emakume gaztek lehenago alde egiten dute gurasoen etxetik gizon gazte baino. 16 eta 34 urte tarteko emakumeen 153 biak utzi du gurasoen etxea eta gizonen kasuan 152. Kalteak denon artean arintzea eta gizartea sensibilizatzea dira Nafarroko gobernuaren azaroaren 25erako kanpainaren ardatzak. Ekimenean adierazpen instituzionala, elkartaratzea eta gazteriarekin eta kirolarekin sensibilizatzeko jarduera ezberdina burutuko dira. Gaur Bersoaroa 2018 zikloak olerki eta musika errezitaldi bat aurkeztuko du Parrapean, Txileko Violeta eta Nikanor Parra Anaiarrebak. Ane Garziak, Itziar Castrillo, Josu Landak eta Gotzon Barandiaranek aurkeztuko dute obra, 8 kondestablen, ukelez, gitarra, saxoaz eta ahotsaz. Arantzadi Ekoparkea proiektua lehen aldiz aurkeztuko da jendaurrean gaur Gurbindo etxean. Goazen azaroaren 13ko titularrekin. Iruñeko udalak 2007 eta 2014 urteetan sortutako 14 zentro komunitarioen funtzionamenduan irregulartasun administratiboak aurkitu ditu. Epe laburrean zuzentze lanak bideratuko dira. Iruñako ekimen sozialetako zentro komunitario guztien egoera aztertu du Iruñako udalak. Azterketaren helburua kudeaketa erregularizatzea, erabilpen baldintzak bateratzea eta gisa hontako instalazioen zerrenda eguneratzea izan da. Ikerketa honen ondorioz atzeman da 14 zentroetan funtzionamendu desegokiak, irregulartasun administratiboak edo 1988ko arautegiaren menpean funtzionatzen zuten zentro komunitarioen erabilpen desegokiak. Udalak aztertu dituen 14 zentroetatik 6 2007koak dira, 2 2010koak, bat 2013koa, bat 2014koa, 2 zentro 2016koak dira eta beste 2 2017koak. Azken hauetan Mendillorriko Antzara zentroan eta Aldezarreko Plazara zentroan aurkitutako akatsak hitzarmena bidez arautzen eta zuzentzen ari dira. Eta formula hau izanen da erabiliko dena zentro guztiokin. Zentro hauen inguruan informazio xea eman dute prentsaurrekoan Ester Kremaez udaleko garapen komunitario zinegotzi ordezkaria eta arlo bereko zuzendaria Ana Goia Aribe. Kremaezek aurreratu du lehen txostena hau osatzeko bigarren ikerketa sakonagoa egingo dela. Zentro bakoitzari dagokiona, edo antzeko beste zentro batzuenak ere, ikerketa honen ondorioz, zentro hauen informazio eguneratu, funtzionamendu arauak zuzenduko dira eta orokorrean, erabilera protokolo zehatzak eta bateratuak aplikatuko dira. Iruñeko emakume gazteek, gizon gazteek baino lehenago egiten dute alde gurasoen etxetik. 16 eta 34 adinen arteko emakumeen 153,2ak gurasoen etxea utzi egin du. Gizonen kasuan 152ak. Naiz eta soldata txikiagoak dituzten emakume gazte gizon gazteekin alderatuta neskak dira gurasoen etxetik lehenago joaten direnak. Iruñeko 16 eta 34 urte arteko nesken 153,2 alde egin du jada eta mutilen kasuan 152ak. Iruñeko udalak emaniko datuak dira. Emakume gazteek lehenago alde egiten dute gurasoen etxetik gizon gazte baino. Eta ez dute bat ere erraiz gazteek gurasoendik joateko, are zailagoa dute emakumeek bataz beste, 229,2 euro gutxiago jasotzen dute soldatetan. Gizon gazte baten bataz besteko soldata 1.214,6 eurokoa den bitartean, emakume gaztearena 975,41 eurokoa da. Iruñako udalak eta Nafarroko Kirol eta Gazteriaren institutuak egindako inkesta baten emaitzak dira hoiek. Bai gizonak zein emakumeak ere bat datoz beste datu batean. Biek uste dute egiten ari diren lana jasotzen dituzten ikasketekin ez datozela bat. Alegia, kualifikazioa ez dator bat egiten duten zereginarekin. Kasu gehienetan ikasketa maila handiago dute egiten ari diren lanak eskatzen duenarekin alderatuta. Iruñan bizi diren gazteen artean 16 eta 34 urte arteko bizilagunak hartu dituzte gaztetzat.
%47 bizi da gurasoendik kanpo, hori bai, %82,9 30 eta 34 urte artekoak dira. Nafarroko gainerako herrietako datuak ikusirik esan daiteke hiriburuan bizi direnak direla etxetik joaten lehenak. Gainerakoen kasuan %45,2 joaten da etxetik adintarte horretan. Zerk eraginen luke gaztek lehenago joatea gurasoendik? Diru iturri sendo bat izan da erraixago eginen lukete aldentzea. Hala nabarmendu dute datuek. Etxetik joan diren gazten %70,7 lanean ari direlako egin dute autua. Aldiz, etxean adin horrekin segitzen dutenen %85,4 ikasten ari dira. Nafarroako gobernuak azaroaren 25erako antolatu duen kanpainaren ardatzak kalteak denon artean arintzea eta gizartea sentsibilizatzea dira. Ekimenean adierazpen instituzionala elkarretaratzea eta gaztediarekin eta kirolarekin sentsibilizatzeko jarduera ezberdinak burutuko dira. Zeri buruz ari gara emakumezkoen kontrako indarkeria ezabatzeko egunaz. Nafarroko gobernuak Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren bitartez azaroaren 25ean emakumeenganako indarkeriaren aurkako eguna ospatze aldera sentsibilizazio kanpaina berria jarri du abian. Ana Ollok herritar eta erakunde harremanetarako kontseilariak eta Mertxe Leranozek Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren zuzendari gerenteak aurkeztu dute kanpaina. Aurten kalteak denon artean arintzea eta gizartea sentsibilizatzea izango ditu ardatz gisa. Kanpainaren xede nagusia emakumeenganako indarkeriak eragindako kalteak denon artean arintzea da eta azken 20 urteetan Nafarroan erailak izan diren 18 emakumeak gogoratzea, ahantziak izan ez daitezen. Era berean gizartea gaiaren inguruan sentsibilizatu nahi da, portaera horiek egiturazko indarkeria baten barruan daudela azpimarratuz. Horretarako erailak izan diren emakumeen kopurua erakusten duen kartela diseinatu da. Asko dugu egiteko mezua erantzita darama. Argi erakusteko emakumeen kontrako indarkeria, oro errotik kentzeko lanean jarraitzeko konpromiso irmoa daukagula. Kanpaina karteletan idazizko prentsan eta prentsa digitalean, gobernuko saietan, merkataritzagunetan eta markesinetan eta autobusetan edatuko da. Eta karteleko mezua eta balioa indartzeko 30 segundoko iragarkia ere zabalduko da. Ollo kontseilariak gogoratu du kanpainak mota honetako indarkeriaren kalteak denon artean arintzea duela xede. Eta horretarako azken urteetan erkidegoan erailak izan diren emakumeak gogoratzen dituela. Era berean zehaztu du heriotza horiek guztiak izebergaren tontorra besterik ez direla eta argi utzi behar dugula oraindik asko daukagula egiteko. Azaroaren 25erako aurreikusitako jarduera ezberdinekin osatuko da kanpaina. Nafarroko gobernuak emakumeenganako indarkeria oro irmoki gaitzesten duen adierazpen instituzionala onartuko du. Eta indarkeria matxista baztertzeko elkartaratzea dituko du. Halaber, azaroaren 21etik 30 Nafarroko jauregiak eskumorearen simboloa eta no más violencia machista, indarkeria matxista gehiagorik ez lema, daramaten olanak arro erakutsiko ditu. Nafarroko Kirol eta Gaztediaren Institutuarekin koordinazioan azaroaren 25aren inguruko egunetan Nafarroan egingo diren lehen mailako gizon emakumeen txapelketetan pankarta bat erakutsiko da. Emakumeen kontrako indarkeria gehiagorik ez lemarekin. Kartela eta bideoa merkataritzagunetan eta merkatari elkartetan banatuko dira. Mertxe Leranozek jakinarazi du Nafarroko emakumeenganako indarkeriaren aurkako gazteen bigarren topaketa antolatu duela. Topaketak emakume gazten kontrako indarkeriaren prebentzioan eta sentsibilizazioan lanean jarraitzea du xede. Gazten artean errespetuaren eta tratu onaren portaerak sustatuz eta hausnarketarako eta eztabaidarako prozesuak sortuz. Sexu indarkeriaren alderdi ezberdinak identifikatze aldera. Topaketa Nafarroko Gaztediaren sailaren zuzendari ordetzarekin eta kontseiluarekin bereziki eta Atarrabiako udalaren laguntzarekin antolakutuko dena azaroaren 17an egingo da.
Atarrabiako kulturetxean. Hasiera orduan 4 da eta sektoreko profesionalek tailerrak emango dituzte aldi berean. Irantzu Barela kazetari, tertuliakide, idazle eta aktivista feministak emango dio amaiera topaketari. Faktoria Lila, sortzailea, ezigarria eta ekintzailea izatea xede duen esparru feministaren kide ere bada. Emakumeek askatasun handiagoa izango duten eta desberdinkeriazko aginduenpean egongo ez diren mundu berri bat eraikitzea helburu duena. Gaur Bertsoaroa 2018 zikloak olerki eta musika errezitaldi bat aurkeztuko du. Parrapean izenburupean eta Txileko Violeta eta Nikanor Parra anai arreben eskutik. Ane Garzia, Kitziar Kastrillok, Josu Landak eta Gotzon Barandearanek aurkeztuko dute obra gaur esan bezala arratsaldeko 8etan Kondestable jauregian. Ukelelez, gitarraz, saxoaz eta ahotsaz lagundutak. Gaur asteartearekin Bertsoaroa 2018 zikloari Parrapean olerki eta musika errezitaldiak emango dio jarraipena. Txileko Violeta eta Nikanor Parra neba arreben olerki eta abestiak oinarri hartuta. 8 Kondestable zibiboxean. Ikuskizunean Ane Garziak ahotsa, gitarra eta ukelelea, Itziar Kastrillo, saxoa, Josu Landak ahotsa eta Gotzon Barandiaranek ahotsa eta ukelelea hartuko dute parte. Parra neba arrebak Txileko 2 sortzaile handi izan dira, 20. mendeko erreferentzia bihurtuta eta literatura eta kultura hegoamerikarretan eragin handia izan duten. Nikanor joan den urtarrilean zendua olerkaria, matematikaria eta fisikaria izan zen. 1969an literaturako sari nazionala eskuratu zuen eta 2011an Cervantes saria. Mendebaldeko literaturako olerkari onenetakotzat jotzen da. Violeta 1967an zendua, kantautorea eta artista polifazetikoa, margolaria, eskultorea eta brodatzailea izan zen. Folklorista hegoamerikar onenen zerrendan. Gracias a la vida kantaren egila da. Nola tratatu errealitatea kulturaren ikuspuntutik, neba arrebek hori zuten gogo eta gai behin eta berriro beren lanean, eta olerki eta musika ikuskizun honetan ere islatzen da. Gaur Gurbindo etxean Arantzadi Ekoparke proiektuak jendaurrean aurkeztuko da. Gaur hasiko dira Arantzadi Ekoparkea proiektuari buruzko informazio publiko emateko saioak, herritarrei zuzenduta. Informazio emateaz gain ideia da ekarpenak ere jasotzea, ondoren hoiek ebaluatzeko eta kasuan proiektuan txertatzeko. Saioa arratsaldeko 6 hasiko da Gurbindo etxean. Udalak Meandroko parkeari lotuta dauden elkarte zein entitatei gonbit formala egin die. Sarrera librea da, baina saioan parte hartzeko interesa dutenek izen eman behar dute aldez aurretik online formulario bat betez. participa.pamplona.es webguneko albisteak atalean. Arantzadi Ekoparkea izango daia da burututako parkearen lehen fase batean eta orain lizitazioan dagoen 2. fasearen diseinuaren emaitza. 2. fase horrek barnealdeko 4 eremu berritarako aurre proiektuen idazketa hartzen du barne. Pilotalekua izango duen jolasgune natural bat, udal igerilekuen ondoan. Ingurumen hezkuntzarako eta arterako erreferentziazko eremu bat, Arraiza etxeko eraikinetan. Eta agroekologiarako eta ekonomia zirkularrerako eskola bat, zeinak gune zoologiko batean etxe abereak izango dituen baserri eskola batekin batera, bultzatu nahi den baratze zaintza eskola osatuko baitu. Aurkezpena bai ahoz bai baliabide grafikoen euskarriaz udal ordezkariak egingo dute. Herritarren partaidetzako eta gizarte ahalduntzeko alorreko zuzendari Anso Fernandez, hiri bizigarri eta etxe bizitzako zinegotzi ordezkari Josea Baurrea eta Iruñako udaleko parke lorategi eta berdegunetako zuzendari teknikoa Mikel Baztan. Izan ere, 150.000 metro karratuko azaleko berdegunerako erabilpen berriez gain udalak nahi du kudeaketan parte har dezaten bai parkean lan egiten duten entitatek, bai erabiltzaileek eta kolektibo interesdunek. Halaber, ingurumen hezkuntza, arte baratze zaintza eta abeltzaintzari lotutako proiektua barne hartu ahal izateko prest daude zuzkidurak eta horrez gain, prestakuntza eta enplegua sustatzeko asmoa dute.
jasangarritasun eta ekonomia zirkularraz bezain batean. Ideia zera da, ekoparkearen kudeaketan udalari aholko emango dion aholkularitza batzordean guztiak egotea, eremu honetan parte hartuko duten entitate guztiak. Elkarkide gozatzen duten ikastetxeak, Gurbindo etxea, eskola lantegia izango den Irujo etxea, ingurumen hezkuntzako museoa, Arantzadiko udaligeri lekuak eta El Vergel egoitza, zein erabiltzaileen ordezkariak. Zazpi eta 2014 urtean sortutako 14 zentro komunitarioen funtzionamenduan irregulartasun administratiboak aurkitu ditu Iruñako udalak. Zuzentzen lanak bideratuko dira epe laburrean. Iruñako emakume gaztek lehenago alde egiten dute gurasoen etxetik gizon gazte baino. 16 eta 34 urte tarteko emakumeen 153 biak utzi du gurasoen etxea eta gizonen kasuan 152. Kalteak denon artean arintzea eta gizartea sensibilizatzea dira Nafarroko gobernuaren azaroaren 25erako kanpainaren ardatzak. Ekimenean adierazpen instituzionala, elkartaratzea eta gazteriarekin eta kirolarekin sensibilizatzeko jarduera ezberdina burutuko dira. Gaur Bersoaroa 2018 zikloak olerki eta musika errezitaldi bat aurkeztuko du Parrapean, Txileko Violeta eta Nikanor Parra Anaiarrebak. Ane Garziak, Itziar Castrillo, Josu Landak eta Gotzon Barandiaranek aurkeztuko dute obra, 8 kondestablen, ukelez, gitarraz, saxoaz eta ahotsaz. Arantzadi ekoparkea proiektua lehen aldiz aurkeztuko da jendaurrean gaur Gurbindo etxean. Goizean lanbroa eta lainoa, hasieran zerua tarteka lainotxo egongo da, gero eguzkitsu geratuko da. Goizean ipar-haizea ibiliko da arratsaldean ekialdekoa eta gauean hego-ekialdekoa. Tenperatura maksimoetan aldaketarik ez. Asteazken goizean lanbroa eta lainoa iraunkorrak izateko probabilitate handia da. Zerua laino gutxikin egongo da arratsalde gau partean erdi mailako laino eta goi laino batzukin. Hego-ekialdeko haizea ahul-bizia ibiliko da bolada gogorrekin eta temperatura minimoak gutxi edo nahiko igo eta maksimoak nahiko igoko dira.